Kaixo, Idurre. Arratsaldeon, ongi etorri. Ongi? Gartu barrua lasai. Eskerrik asko. Eseri, badugu lekua eta. Hemen denon zain lekua. Bai, noski, hemen gertu ondoan. Oso ondo. Idurre, 2022an korrika, bertsolari txapleketa nagusia, Euskaraldia, zorioneko eskua. Bai. Ze izan da? Euskararen urtea izan da 2022? Bai, eta gainera, oietaz aipatu dituzun oietaz aparte, beste urte hurren esanguratsu batzuk. Ere bai, Eluiarrena, esate baterako, Kontseiluarena, berarena, ere bai, ez, gainera, bagato zegoera oso berezi batetik, ez, mundua etentzun pandemia egoera horretatik, eta denok ere etxean euki gaitu, horrek nolabait batetik hizkuntzen garapenerako sortzen duen egoera berezi hori batetik, eta bestetik Euskararena gainera bada eraldaketa sozialeko prozesu bat, ezta? Eta oso presentzialki eta oso elkarrekin egitekoa, eta orduan, ematen du hor, geldiune edo ez, itxialdi bat egon dela, esango nuke baita ere, eta horren ondoren 2022 bai izan da, indartsua. Eta 2023 ez dakit kostako zaion 2022 hobetzen, baina zuk zer eskatzen diozu? Nik ez nioke ikusita zein lan dazkagun egiteko, ez nitzateke 2023ra mugatuko baizik, eta epe luzeago ez hitz egingo nuke, ez da. 2023ari eskatuko nioke, batetik guztiok ere jabetzea herri honetan hizkuntza auziaz hitz egiten dugun. Ez batzutan esaten dugu euskara. Bai, uste dut hortan ere hasi bar garela, ez? Bai pentsatzeko modua eta bai hitzak eurak ere aldatzen. Arazoa ez dauka euskarak, arazoa ez da euskara bera ere, baizik eta herri honetan hizkuntza desberdinak dauzkagula, ez daudela pareko egoeran, hau da bizikidetza arazo bat ere badagoela, hiztunei eragiten digula, ez? Batzutan euskara, ez? Euskara gauza abstraktu bat da, bere horretan, baina hiztunetan gorpuzten da, ez? Gorputza hartzen du lehenago, ez? Lodifobiaz aritu zarete, hau da pertsonetan oso zehazki materializatzen den gauza batetaz, eta esango nuke euskarafobiak ere hortaz ari garenean ere jabetu behar garela pertsonengan oso zehazki materializatzen den zerbaitetaz ari garela, ezta. Orduan, bai 2023ari bai eskatuko nioke adostasunetan, baina benetako adostasunetan eta mabidun adostasunetan urratsak ematen hasteko zorua jartzen hastea, ezta. Urratsuiek ikusten ditugun. Orain 3 gaude, beste 3 laguni esango diegu etortzeko. Hiztunak bikoiztu egingo ditugu gure salatxo eder honetan. Biba Leire Martínez, biba Mikel Elizegi eta Aitor Manterola. Gustora etortzeko. Kaixo, Kanpo dagoen eguraldikin hemen oso Hobeto, bai. Leire, Mikel eta Aitor, egia da, onera etortzen garen bakoitzean euskaraz egiten dugula hitz, euskaraz egiten dugula lan. Saiatzen gara behintzat. Hori privilegio bat da, euskaraz lan egitea gaur egun? Privilegio ez dakit, baina nik uste benetan sentitzen bali mazu behar bat da. Baina ez behar esatea, badirudi hor behartuta gaudela esatea itxusia dirudi, baina eluke ala izan beharko baizik eta, bueno, gustoko baldin badezu eta benetan sentitzen baldin badezu, egin eta puntu, ez dakit. Nik 23 urte daramat Euskal Telebistan, hasi nintzanen 1989an, eta beti euskaraz, eta beti ere askoz eroso sentitzen naiz euskaraz egiten. Programa batean, etzei tokatu gazteleraz egitea, baina nik nahiago dut euskarazko programa batean. Benetan esaten dut. Bai? Ez dakit, oitu nahi entzelako edo ez dakit? Erosoago sentitzen zara. Aitor zu ere bai. Aitor zu ere euskaraz eroso sentitzen zara, gustora. Nire bizitza euskara da. Ez ongi? Oso ondo. Bai. Bai. Bueno, Idurre. Idurre, Kontseiluko idazkari nagusi postu berria hartu berri duzu abenduan, 25 urte eta gero. Zeintu dira erronka berriak? Bueno, oraintxe aipatu dudana, ezta? Erronkak asko dira, hiztun komunitate gisa dauzkagunak. Batetik,
gauden tokitik, ez? Pentsatzen jartzen gara eta badugu postekorik, zegu bezalako, gurea bezalako egoera baten dagoen hizkuntza bat eta hizkuntza komunitate bat, ez dugu ahaztu behar hizkuntza gutxiagotu bat dela, ez? Hizkuntzen artean harreman sozialetan oinarritzen garen, ez botere harremanek zeharkatzen dute guztia eta hizkuntza praktiketan ere bai. Ordan gutxiagotutako hizkuntza bat da eta gutxiagotutako hiztunak gara. Orduan nolabait erronkak asko dira ikusten ari garen testuinguru honetan, nolabait hizkuntza nagusiak hegemoniko, ez? Hitzpotoloa jartzen ditugu batzutan eta hegemoniko esaten diogun hoiek gero eta hegemonikoago direla, ez? Munduaren martxa hontan, globalizazioarekin, mundua eskura daukagu, eta eskura diogunean benetan eskura, ez? Pantailak etengabe ditugu eskuan, itxatxita bezala, eta hor berdin-berdin aritzen gara munduko edozein lekutan dagoenarekin, eta gainera, gero eta gaitasun handia dugu, Euskal Herritar guztiok ere edozein hizkuntzatan aritzeko. Bueno, guztiok ez belaunaldi berriek, ez? Bai. Baina, bestera batera trebatzen ari dira, ez? Belaunaldi berri horiek. Orduan, hizkuntza nagusia gero eta nagusiago, eta horrek dakarrena da, egoera gutxituan dagoena, gero eta txikiago. Eta horregatik erronkak asko dira, eta erronka hoiei aurre egiteko, lehen esan dudan bezala, adostasunak lortzea, sortzea, baina mamiz betetako adostasunak oso garrantzitsua da. Iturrezuk eskura Euskara itsaso zabal bat izan behar zela, esan zenuen, eta itsaso hori ozeano bihurtzeko, zer egin behar dugu? Bueno, uste dut oraindik inork ez daukala egiazko erantzunik. Izango baldin bagenu, ez da? Hori da. Biziko ginateke, lehenago eroso ez, aipatzen genuen, ez? Euskaraz aritzea eroso. Ziuraski, galdera hoien erantzuna bageneuka erosoago biziko ginateke, baina ez hobeto. Batzutan zailtasunek ere ematen dute, ez? Bizipoza eta grina. Orduan, nik uste dut erantzuna ez daukagula, baina galderak gero eta interesgarriago datozkigula, ezta? Eta irtenbideen abiaburua galdera eta diagnostiko honetan egoten da. Ez da gutxi hori eukitzea, partekatzea eta horrekin lanean hastea. Itxasorekin jarraituz, itxaskarta zaharretan ezagutzen ez ziren itxasoetan dragoiekin alderatzen ziren, ezta? Zeintzu dira euskararen dragoiak? Zoritxarrez, momentu honetan ikusten ari gara, ustez gaindituta genituen gauza batzuk ere nolabait apurtzen ari direla edo desegiten ari direla edo iraganeko mamuak ez dakit dragoiak edo ez itxas monstro berriro indarrez datozkigula, ezta? Azken boladan epaitegietatik, bai Espainiako epaitegietatik, bai Frantziakoetatik, euskararen normalizazio eta biziberritzea sustatzen duten arauen kontrako hainbat ebazpen etorri zaizkigu. Eta guk ikusten duguna da, eta kontseilutik egiten dugun irakurketa da, ez direla, aleka sortutako perretxikoak ez dela ausazkoa, baizik eta horren oinarrian badagoela oldarraldi bat edo ozen bat nolabait biziberritze prozesu hauen kontra egiteko. Orduan, alde batetik, iraganeko mamuiek ere oso presente daude, zoritxarrez. Ze aurrera begira jarduteko indar asko behar dugu, eta atzera begira jarduteak aurrera egiteko indar hori kentzen digu asko. Idurre konturatu altzan non sartu zaren eta zenbat lan egin behar duzun. Entzuten ari garen guztiokin zenbat lan egin behar duzun. Bai, konturatu naizen, non sartu naizen, pentsatu nun, asko pentsatu nun, bai,
hola, momentu batetik bestera hartutako erabakia izan, baina, bueno, era berean esan behar dut, ez nagoela bakarrik, eta ez naizela ni bakarrik, eta batetik kontseiluak badauka lantalde bat, badauka euskalgintzan oso garrantzitsuak diren bazkide sorta haundi bat, eta gainera hortaz aparte, euskalgintzan ez dela ari kontseilua bakarrik. Euskalgintza askotarikoa da, eragile askok osatzen dute, alde batetik eragile sozialek, zibilek nolabait esateko, eragile instituzionalek eta norbanakoek. Eta gainera beste gauzatxo bat, pentsatzen hasi behar dugu, eta nik uste dut hor daukagula erronka handietako bat, euskararenak edo hizkuntza auziak ezin dula bakarrik euskaldun ona eta euskaltzale ona izan. Bai? Jendarte osoaren, gizarte osoaren auzi bat dela, eta nolabait kohesio sozialari, bizikidetzari, justizia sozialari eragiten diola. Orduan, justizia sozialaren alde den guztiak, kohesio sozialaren alde den guztiak, herritar guztiek eskubide berez jardutearen alde dagoen guztiak, nolabait badauka lekua eta implikazioa gai honetan, ez da?